Oraintxe bertan enplegu falta batez ere ez ez bakarrik enplegu falta edo enplegua izateko aukerak gero eta horriagoak izatea baizik eta horrek suposatzen duena enplegurako aukerak ez badituzu zure proiektu pertsonala zure garatzeko proiektua ez baduzu behintzat horizontean ikusten ba, horrek frustrazio da zinegon itzela eragiten dizu eta nik uste dut horren aritik hortik hasita badoaztela guzti, arazo guzti horiek.